ongi etorri magazinera, gaur astelena, apirilaren 25, Joseba Konpaintz, Nafarroa Berriz Altxako kiderekin egonen gara solas batzuk egiten, baina horren aitzinetik ez gaitezen betiko edukiak ikusten. Az gaitezen efemerideekin. Apirilaren 25 zen, baina 1719an Daniel Defoek Robinson Crusoeren abenturak ezagunak argitaratu zituen. Urte batzuk beranduago 1888an, Amerikako Estatu Batuek gerra deklaratu zioten Espainiari, USS Maine Habanan ondoratu eta gero. Apirilaren 25an ere 1938an George Orwellek Omageto Katalonia, Kataluniari omenez argitaratu zuen, berak Espainiako gerra zibilean izan zuen esperientzia kontatuz. Eta 1964an Krabelinen iraultza Portugalen piztu zen. Antonio de Oliveira Salazarrek ezarritako diktadurarekin amaitu eta demokrazia ezarri zuena. Orain lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 25 da astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Maiatzaren lehenerako LAB sindikatuak Nafarroan 8 mobilizazio egingo ditu, altxa egin dezagun posible, zaintza lanak, enplegua, ondasuna banatu leloarekin. Osasun departamentuak Nafarroko beste 33 herritara zabalduko du bizi larrialdiei aurre egiteko estrategia. Iruñan egin den gerren aurkako bizikleta martxan hainbat lagunek parte hartu dute. Nafarroko eta Espainiako gobernuek egoitza Iruñan izango duen eraikuntza industrializatzeko zentro nazional bat bultzatu dute. Nafarroak Tuterako Zainzuri eta Alkatxofa Madrilgo 25 jatetxetara eraman ditu. Nafarroko liburutegi zerbitzuak 932 liburu eman dizkio Iruñeko espetxeari. Nafarroa Berriz Altxa ekimenak amaiurraldi antolatu du ekainaren 5erako erabakitzaren aldeko aldarrikapena eta beste eguna. 6.571 herritarrek egin dute ibilbide nordikoa Iruñako udalarekin. Iruñeko udalak biomaratoiarekin bat egingo du Nafarroko Unibertsitate Ospitaleko lorategietan ibilaldi botaniko bat eginez apirilaren 30an larunbatean. Aroztegiko proiektuaren kontrako erresistentziaren lehenbiziko urte-urrena ospatzeko egun osoko egitaragoa antolatu du Aroztak herri ekimenak maiatzaren 14an Lekarozen. Sexu eta genero aniztasuna lantzen dituzten 5 film labur proiektatuko ditu berdintasun zerbitzuak asteartean Elizondoko kulturretxean Arizkunenean. Goazen agendarekin. Gaur astelehena arratsaldeko 7etan, topaketa poetikoak Itxaro Borda eta Juan Luis Zabalarekin. Suatxa erakusketa zikloaren baitan izanen da, topaketa poetikoak erran bezala, Nafarroko liburutegi nagusiko proiekzio aretoan. Eta 7:30 ere, Odei abeslaria raperoak bere bakarkako lana aurkeztuko du. Laba gunean izanen da kontzertua. Eta ordu berean nerabezaroa eta hezkuntza, gurasuen rolak eta harreman motak nerabezaroan tailerra egonen da. Zibibox Jus Larrotxan izanen da. Apirilako 27 asteazkena, Alderrai antzerkia egonen da, Nafarroko antzerki eskolan. Patxo Telleria dugu zuzendari eta autorea, eta Mikel Martínez eta Sandra Fernández de Agirre antzezleak. Apirilako 29 ostirala, Non dago Mikel filma proiektatuko da Noaingo Kulture Etxean. Ondoren solasaldia Amaia Merino eta Pitu zuzendariarekin eta Itziar Zabaltza Mikel Zabaltzaren arrebarekin. Ondotik Pintxo Pote musikatua Egieder taldearekin Txarrantxulo elkartean. Apirilaren 30 larunbata, Nomadak gaitun azoka. Euskal Herriko 26 emakume sortzaileren proiektuen postutxoak egonen dira. Bitxiak, jantziak, poltsak, kosmetikoak, zeramikazko bitxi, zeinkatiluak, liburuak, denetarik izanen da azoka honetan.
Ta ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Nafarroak Elizaren biktimak aitortzeko lehen legea izanen du. Legebiltzarreko talde guztiak uda aurretik onartu beharko litzateken arau baten zirriborroa lantzen ari dira. Abusuen testuingurua argitzea izango da helburuetako bat. Artzapezpikuak bi kide emango dizkio kasuak aztertuko dituen organoari. Argazki nagusian Emmanuel Macron eta bere emazte Brigittek garaipen elektorala ospatzen dute, eta izenburuan Macronek berriro Le Peni erraz irabazi dio ultraeskuindarraren igoera handia egonta ere. Historiako abstentzio handienarekin soilik bozten 48% lortu du, eta apurtutako Frantzia bat gobernatu beharko du. Beste berri txiki batean, Madrilek oraino ez du Nafarroako AHT-ak behar duenaren 8% ere inbertitu. Diario de Navarra. Europa lasaituta dago Macronek Marine Le Pen garaitu duelako. Egunkarian azaltzen denez, 20 urtetan berrautaketa lortu duen Frantziako lehen presidentea da. Macronen babesa 46,8% jaitsi da, eta Le Penek jasotzen duena 43,5%. Azaleko argazkian ama batek bere alaba besarkatzen du. Valentinaren besarkada jarri diote izenburu. Ama ukrainiar bat eta bere bi alabak Nafarroan berrelkartu dira 4 urteren ostean. Eta bertze berri batean, bankuekin zorra 6% jaisten da Nafarroan. Likidezia errazteko salbuespenezko neurriei esker, pandemiaren 2 urteak salbatu dira. Gara egunkariarekin joan gaitezen orain. Lerroburu nagusian, Macron bizirik dago abstentzio handiaren eta ultraen botoen 41% aurrean. 5 urte gehiago Elizioan babes falta eta herritarrek botoarekiko duten desafekzio gero eta handiago erakutsi duen berrautaketa eskas baten ondoren. Ekaineko legegilek egungo egoera politikoa argituko dute. Le Pen oso atzetik iritsi zen, baina Euskal Herrian 55.000 boto lortu zituen. Beste lerroburu batzuetan, bertze 263 milioi pertsona muturreko pobreziari aurre egiten aurten. Lasaitasuna eskatzen dute hepatitis infantilen kasuen aurrean. Ta azkenik, Estatu Espainiarrak Pegasus zamalkatzen, Hungria eta Poloniarekin batera. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Berri nagusian, dozenaka lagunek parte hartu dute gerren aurkako bizikleta martxan. Bidean Errusiaren inbasioa salatu zuten, besteak beste Putinez NATO kanpora oihukatuz. Antolatzaileek salatu zutenez, gerrak negozio bat dira, zeinean 4 boteretsuk irabazten duten, herritar xeheak hiltzen dituzten eta lur planetaren kolapsoa bizkortu dute. Bertze berri batean Joseba Konpainsen hitzak, Nafarroa berriz altxako kidea. Burujabetza berreskuratzea behar bat bilakatu da. Azkenik, topaketa poetikoak, Itxaro Borda eta Juan Luis Zabala gaur Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia orain. Gaurko eguna eguzkitsua izango da oro har, eta temperaturak gora egingo du. Goizean goiz, behe-laino agertuko da, barnealdeko txoko batzuetan, baina jasotzean ostarteak nagusituko dira. Tarteka hodei batzuk ager daitezke, batez ere goizean goiz, eta arratsaldean. Haizea suabe ibiliko da, eta goizean bertan brisa altxatuko da. Temperatura maksimoak 18 graduren bueltan ibiliko dira. Asteartean temperatura oso epelekin jarraituko dugu, baina arratsaldetik aurrera giroa ezegonkortu egingo da. Hodeiak eta ostarteak izango dira, baina arratsalde gau partean hodeitza trinkoagoa izango da eta noizbehinka zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Temperatura maksimoak 20-22 gradu ingurukoak izango dira. Eta gaur goizean erran bezala, Joseba Konpainsekin gaude, bera Nafarroa berriz altxako bozeramailea da.
Egunon, Joseba. Egunon. Eskerra etortzeagatik, hain zuzen ere egin zenuten larun bat honetan, Nafarroan Amaiurren ekitaldi bat, ez? Ekainaren bortzean egingo duzuen ekitaldi horren berri emanez, eta gehiago aldarrikatuz, ez? Horren galdetu nahi nizun lehenik eta behin, ze gertatuko da Amaiurren eta Baztanen ekainaren bortzean? Bueno, ekainaren bostean izango da ospakizun eta aldarrikapenerako egun handi bat, hola nahiko genuke gu, milaka euskaldun bildu Euskal Herri osotik etorritakoak. Aldarrikatzeko bi gauza nagusiki. Batetik, oroimena duela 500 urte Amaiurren gertatutakoaren inguruan, ez? Nolan, erori ziren gudariak Nafar independentziaren alde, independentzia hori aldarrikatuz, eta bigarrena aldarrikatu nahi duguna da, 21. mendean Nafarroak, Euskal Herriak oro har, aurrean dituen erronkei aurre egiteko beharrezkoa duela, iraganean izan genuen burujabetza hori berreskuratzea. Ez horren beste iraganean izan genuelako, baizik eta gaur egun ezinbesteko premia eta ezinbestekoa delako aurrean herri bezala ditugun erronkei aurre egiteko. Claro, norbaitek pentsatuko du gauza anakroniko bat dago. Pentsatuko du 500 urteren ondotik aldarrikatzean ez dakitze gaztelutan egon zen gudua, ez? Eta Nafarroekin goitita behin norbaitek erranen du, hori da propaganda, ez? Hori da folklore kontu bat, zer erantzun hori? Begira, bi kontu erantzungo nizkioke. Bata, guk ez dugu ariketa historiko bat egiten, noski. Gure iragana ezagutzeak, edo iragan hori ezagutzera ematen digu identidadea, ematen digu nortasun kolektiboa, ematen digu pertenentzia sentimendua, ez? Zerbaiten, herri baten, kasu honetan, kide, sentiarazi. Eta zalantzarik gabe, guk gertakari horiek gogora ekartzen ditugu, zerikusi zuzena dutelako, ez duela 500 urteko baizik eta gaur eguneko Nafarroaren estatus juridiko eta politikoarekin. Eta gaur Nafarroa eta Euskal Herria burujabea ez baldin bada, estatu bat ez baldin badu, da iraganean burujabetza hori lapurtu edo indarrez, armez, kendu zigutelako. Orain bai, guk burujabetza hori berreskuratu nahi dugu, lehen esan duan bezala, ez bakarrik iraganean burujabe izan ginelako, baizik eta 21. mendean aurrean parez pare ditugun erronkei aurre egiteko beharrezkoa dugulako. Eta jarriko ditut adibide batzuk. Eta argiki ikusiko dugu gaur egungo Nafarren bizibaldintza materialetan eragin zuzena duela burujabetza faltak. Hasteko eta behin eredu batzuk jartzearren, azkeneko hamarkadan Nafar Parlamentuak onartutako 19 lege baliogabetu ditu auzitegi konstituzionalak. Noski, hori gertatzen da, Nafarroak estatuarekiko daukan menpekotasun harreman juridikoarengatik. Eta lege horiek ez ziren lege anakronikoak, ez ziren lege identitarioak, ez zuten nortasunari buruz hitz egiten zuten bizibaldintza materialen inguruan, esaterako banketxei etxebizitzak desjabetzearen inguruan, Eliza Katolikoak beste Nafar guztien pare zergak ordaintzearen inguruan, etorkinei osasun asistentzi unibertsala ematearen inguruan. Hau da, gure bizibaldintzetan, eguneroko bizibaldintza materialetan eragina duten gauzen inguruan hitz egiten zuten. Eta hori bezala, beste 11 adibide jar ditzakegu, ez? Eta horrek esan nahi du, indarrean dagoen marko juridiko politikoa Madrilekiko, Nafarroa garaiaren kasuan, Madrilekiko menpekoa denak, ez digula uzten behar bezala gure burua gobernatzen eta gure bizibaldintzei eragiten dieten kontu guztien inguruan erabakitzen. Eta hori da aldarrikatuko duguna. Beraz, erraten zuen bezala ez da azkenean kontu folkloriko historiko bat ez, baizik eta gure bizitzetan
eragina duen, hoxen, marko politiko horietan eragitea. Hala ere, norbaitek pentsatuko du, bueno, eta zergatik markoa Nafarroa, eta ez Espainia, edo Europa inkluso, zergatik gure buruaz erabakitzea da Nafarroak bere buruaz erabakitzea, eta ez Espainiak bere buruaz, Bai, pentsa lezake, baina zalantzari gabe guk horri bi erantzun emango genizkiege, bat, bai, erabakitzeko borondatea dugu, herri bezala, horrela iruditzen zaigu, batetik, egia da, ditugulako, ezagunak diren, nortasun, identitate, hizkuntz, herri egiten gaituen elementu horiek baditugulako. Eta horrek zer ematen digu? Horrek ematen digu pertenentzia sentimendua, identitate kolektiboa. Baina batez ere, borondatea dugulako gure bizi baldintza materialen inguruan erabakiak hartzeko. Eta gehiago esango dut, guk uste dugu hemen badirela azkenean badagoela indar korrelazio bat ezberdina dena, eta hain zuzen ere indar korrelazio hori Euskal Herrian ematen dena zabaltzera jo behar duena, honelako ekimenen bitartez, bizi baldintza material batzuk borrokatzeko, eta hain zuzen ere, nik galdera bueltatuko nieke. Hain zuzen ere, menpekotasun marko hori, Euskal Herriak estatuarekiko duen menpekotasun marko hori da, inposatzen dizkiguna Euskal Herritarrei bizi baldintza zehatz batzuk. Guk borondatea dugu gehiagora jotzeko, eta hori da azkenean lortu nahi duguna. Ezagit zuzena den hau erratea. Nafarroa aldarrikatzen duzue, Euskal Errepublika hori, ezkerrekoagoa delako, eta kasu honetan, Espainiako eta Europako testu inguruak konserbadoreagoak direlako, Eta orduan erraten duzu, merezi du hemen hori aldarrikatza, testu inguru politikoago bat dugulako. Hori horrela izaten alda? Bueno, izaten alda. Zalantzari gabe, guretzat argudio baliagarriak dira denak. Batetik, herri bezala ere bizi iraun nahi dugu, eta uste dugu errepublika bat izateak gehiago bermatuko diola Euskal Herriari, Euskarari, izangarenari, bermea etorkizunean. Komunitate hori gorpuzteko, sendotzeko, trinkotzeko aukera emango digu, porque alor horretan ere estatutik erasoak izan ditugu. Baina bizi baldintza materialen inguruan aritzen bagara, uste dugu hemen burujabetza prozesu batez hitz egiten dugunean ari gara prozesu eratzaile batez. Ez baldin bagaude burujabetza prozesu horren bukaera fasean, esaterako errepublika bat aldarrikatzeko da, oraindik indar nahikorik demostratu ez dugulako. Behar dugu indar hori nola lortzen da, gero eta gehiago izanez. Eta horretarako behar ditugu kontzientziak astindu, jendeari ikusarazi ze galga den Euskal Herriarentzat, Nafarroarentzat menpekotasun marko hori, eta iruditzen zaigu, zalantzari gabe, prozesu eratzaile batek azkenean herri honi emango dio aukera bere araun nagusia izango den konstituzio bat indarrean jartzeko. Eta prozesu konstituziogile bat azkenean da gizarte baten oinarriak finkatzen dituena, eta gu konbentzituta gaude prozesu eratzaile batetik zalantzari gabe herri xearen aldeko politikak indartuta aterako direla, indar korrelazioa ezkerrera egingo duela, eta herri honek baduela badaukan herri aktibaziorako gaitasuna, herri mugimendu bizia, hori guztia, horrek guztiak batera balioko du prozesu konstituziogile horretatik, beti ere herriaren borondatean oinarrituko dena ezkerrera egiteko. Pentsatzen dut hor, gaur egun mahai gainean dagoen gatazka zail bat dela burujabetza, eta burujabetza
juridiko eta materialaren arteko tentsioa. Bai. Esplikatzen nahi zuek aldarrikatu duzuen momentu batean ez, behar dugula krisi energetikoari, aldaketa klimatikoari eta abarrei erantzuteko, hain zuzen ere burujabetza ez, erabakiak hartzea. Baina, karo, gure ekonomia erabat globalizatua dagoen garai batean ez, zenbateraino hartzen alko lituzke Nafarroak erabakiak ez, azkenen ez badu burujabetza energetikorik ez, Nafarroak ez du petroliorik, ez du gasik, erabakitzen alko luke Nafarroak zerbait edo beti egongo litzateke ez dependentzian kanpora ez. Zalantzari gabe, estatua izateak aukera emango lioke Nafarroari eta Euskal Herriari beste modu batean eragiteko politika horien guztien gainean. Egia da, bizi garela kapitalismoan, sistema politiko batean nun estruktura ekonomikoak baliogabetzen ditu, eraisten ditu herriak hautatutako gobernuak. Hau da, gaur egungo benetako boterea nazioarteko korporazio transnazionalek izaten dute, botere faktiko errealak direnak, ez? Horiek daukate azken hitza jendartearen bizitza materialetan. Eta alde horretatik kritika egin daiteke, esanez, zertarako aldarrikatu ez, burujabetza Nafarroarentzat benetan erabakitzeko gaitasuna duten markoak ez baldin badaude marko politikoetan, baizik eta egitura ekonomikoetan. Nik horreri beste galdera batekin erantzungo nioke, eta da, ze estatuk uko egin dio bere burujabetzari, edo burujabetza politikoa, ustezkoa baldin bada ere, izan duen edozein estatuk, zeinek uko egin dio horreri, eta erantzuna oso urria izango da. Zeren eta guk errepublika bat lortuko bagenu, munduko beste herrialde guztiek izaten dituzten zailtasunak izango genituzke, eta estruktura ekonomikoen erasoa pairatuko genuke ziurrena, baino izango genuke lanabes potenteago bat errepublikaren egiturak politika eta indarkeri ekonomiko horreri ere aurre egiteko. Agian, Joseba, hau urrunegi joatea da, balizko errepublika horretan ze harreman izan Europarekin, ez? Zeren gaur egun hain zuzen ere, zuek bere arran duzu ez, erabakigune agunditz Bruselan daude, edo, incluso, botere faktikoetan erraten zuen bezala haudan, honek eskatzen du Europar Batasunetik ateratzea adibidez, Katalunian egon zen eztabaida hori? Bai, zalantzari gabe eztabaida hori izan beharko du Euskal Herriak, ez? Herritarrek egin beharko dute. Gu momentuz, ez gara zehaztapen fase horretaraino heldu, iaz jaio ginen, egin genuen manifestu bat, hitz egiten dugu zalantzari gabe Euskal Herri publikari buruz, erabakitze ahalmenari buruz, bertan politika propioak egiteari buruz, beti herriaren alde, baina egia da ez garela oraindik eztabaidaren edo zehaztapen fase horretara heldu, baina planteatzen duzuna oso eztabaida interesgarria izango bada, eta Euskal Herriak hitz egin duan prozesu eratzaile horretan erantzun beharko dio benetan merezi ote duen egitura ekonomiko politiko horren parte izateak. Nafarroara berriz pixket bueltatuz, jendeak erranen du, zuek aldarrikatzen duzue Nafarroa bat, Nafarroa oso anitza da. Adibidez, ze toki du Euskal Errepublika horretan herriberako jende honitzek erranen du, kontuz, bertze zerbait gara, ez? Bai, eta beste batzuek igual ez dute hori esango, bale? Herriberak du, beste Euskal Herriko lurralde guztiek izango duen toki, errespetu, laguntza berbera. Guri iruditzen zaigu errepublika azkenean eraikiko dela bertan bizi garenon borondatearen gainean, eta berriro diot, proiektu politiko horrek aukera emango dio herriberako munduari, nekazal munduari, denari oroar, ez? Beste egitura eta beste helburu batzuk lortzeko aukera.
Baina planteatzen duzuna izan dezake beste irakurketa bat, ulertzen dut herriberaz ari zarela, nazio edo herri edo pertenentzia sentimendua herriberan agerikoa da, hori ukaezina da, euskal sentimendua ez delako, edo erabat minoritarioa delako gaur-gaurkoan, ez? Guk horreri erantzungo genioke, erregimenak erabili du nafartasuna orain arte, Nafarroako botere faktikoek erabili dute nafartasuna euskalduntasunaren kontra. Navarrismoa, hain zuzen ere, ez? Planteatu du harreman dikotomikoa, ez? Nafar euskaldunak ez dira benetazko nafarrak. Nolabait, benetazko nafarrak dira, gure armarriarik oroa jartzen diotenak, katolikoak, apostolikoak eta erromatarrak, eskuindarrak, euskaltzale ez direnak, ez? Eta guretzat, ekimen honek ekarpen berri bat egin dio, ez berriz asmatu dugulako, baizik eta 2021 eta 2022 gai izan garelako irudikatzeko honezkero Nafar gizartean dagoen nafartasun sentimendu berri bat. Azken hamarkadan oso argiki gelditu da nafartasuna sentitzeko beste modu bat badela, dela aurrerakoiagoa, feministagoa, euskaltzaleagoa dena, eta gero eta gehiago izateko joera duena. Eta jarriko dut adibidea, oso urduri jarri dira, navarristak gu Nafarikurrarekin atera garenean burujaetza aldarrikatzera. Porque ustezko Nafar foralista deitzen diren horiek defendatzen dute hain justu foruak ez zirena. Foruak ziren Nafarroaren lege burujabeak, propioak, estatu egitura ematen zigutenak. Eta beste erresumekiko nolabaiteko menpekotasunik eraikitzen ez zutenak. Eta hain zuzen ere gaur egungo navarristek defendatzen dutena da Madrilekiko menpekoa den estatus juridiko bat. Hortaz, eta horregatik ikusi dugu oso urduri jarri direla, gu kaleratera garenean Nafarikurrarekin, iaz horretarazi nahiko genuke nola horren ez ezagunak ziren Noaingo bataiako gertakariak, argitara ekarri genituenean, milaka lagunatera genituenean kalera ekainean Nafar ikurrekin, urduritu ziren, gogorarazi nahi dut nola boxek egin zuen ekitaldi bat Noaingo zelaietan, irakurketa erabat estrambotiko bat eginez Noaingo bataiaren inguruan, eta nola ere diario Navarrak botere faktiko mediatiko bezala lan handia egin zuen saiatzeko guk Noaingo gertakarien inguruan egiten genuen irakurketa horri buelta emateko, ez? Eta beste irakurketa erabat zentzu gabe bat egiteko. Hala ere, agian norbaitek pentsatuko du, ulertzen dut, aldarrikatzen duzuen Nafarroa hori, baina zergatik lotu euskerarekin, zergatik Euskal Errepublika? Euskal Errepublika, euskaldunok euskeraz gure buruari deitzeko modua izan da, ez? Euskaldun, orduan guretzat Errepublika horrek euskaldun guztiak batuko dituena, hori da gure proiektua, zalantzarik gabe euskalduna izango da eta euskaraz deitzeko modua euskal izango da. Beti ere, herriaren borondatearen gainean eraikia, baina gu oso eroso sentituko ginateke ere, kostaldeko iraganeko Nafarroa barne bilduko lukeen lurralde guztiei Nafarroa deituko bagenio, Nafarroako Errepublika, Euskaraz Euskal Errepublika eta Erdaraz Republika Basko Navarra, azkenean izendegia, simboloak, kantuak, oso anitzak izan daitezke eta izena izango da guri iruditzen zaigu, agian orain filosofatzea etorkizuneko errepublika horrek ze izen izango duen, agian ez genuke gure lehentasunen artean kokatuko, eta gehiago kokatuko genuke
Republika horren beharra aditzera ematen duten arrazoiak, ez? Ba, hortxen, Joseba, orain pixkat jeisteagatik lurrera, hurbiltzeagatik, nola egiten da, hau da, zein dire datozen urratsak. Mugimendu bat sortzea da lehenik eta behin behar dena? Bueno, burujaetza prozesu bat, azkenean burujaetza prozesu batek froga asko egin behar ditu. Guretzat zalantzarik gabe izan behar du prozesu herritar bat. Herritarren aktibazioak lortzen badugu, lortuko dugu mahaigaineratzea burujabetza faltaren eztabaida agenda politikoan, ez? Bueno, gaur-gaurkoz, eztabaida batzuk ematen dira, baina ez dago agenda politikoaren lehen lerroan burujabetza faltarena, ez? Eta guri iruditzen zaigu, edo gure ahalegin xumea, nahiko genuke ahalik eta zabalena, potenteena, herritarrena izatea, baina gure ahalegina izango da burujabetza faltaren eztabaida plaza publikora ekarri. Burujabetza faltaren inguruan eztabaidatzea. Zergatik behar dugu burujabetza, zergatik behar dugu gure buruaren gain erabaki, ze onurak ekar ditzake gaur egun Madrilek zehaztu eta erabakitzen dituen politikak hemen erabakitzea. Eta horretarako bi gauza behar dira, gutxienez. Bata, herritarrak aktibatu, jendarteak kaleratera, eztabaidatu, eta gero guk ez dugu, zalantzarik gabe, guk ez dugu bolbora asmatu. Herri honetan gu baino lehenago egon dira 11 plataforma, eta badira egun, lan egiten dutenak burujabetzaren alde, erabakitze eskubidearen alde, Euskal Errepublikaren alde, hor badira, eta guretzat dira guzti horiek dira bidai lagunak. Guzti horiek daukate lekua gurean, eta iruditzen zaigu agian guk asmatuko dugula, guk konektatuko dugula jendartearekin, Nafarroa garaian batez ere, iruditzen zaigu iritsiko garela, baina iruditzen zaigu ere burujabetza prozesu batek anitza izan behar duela, poliedrikoa definizioz, eta guk hildo hau martxan jarri dugun bezala, beste batzuk, beste hildo batzuk jarriko dituzte, eta horiek guztiek lortuko dute burujabetza prozesu aberasgarri bat eta anitza egiten. Zalantzari gabe, gu herri mugimenduko parte sentitzen gara, baina alderdi politiko batzuek badute zer esana herri honetan burujabetza prozesu batean, gazte mugimenduak badauka zer esana, sindikalgintzak zer esanik ez, bere ekarpena egiten dio egunerokotasunean, eta uste dugu, puntu guzti horietatik bultzatuta, eraman dezakegula denon artean burujabetza prozesu bat mugara. Joseba, bukatzeko pixket futurismo ariketa bat egiteatik, orain ikusi ditugu nola nazionalismo batzuk indartzen hasi diren, Brexitarekin ikusi zen, Trumpen aldarriekin. Ez dakit etorkizunean nazionalismoek indar gehiago hartuko duten, ez dakit nola ikusten duzun Nafarroa hemendik 10-15 urtetara. Kontua da nazionalismo oso ezberdinak daudela. Dago nazio identitatea sentitzeko bi modu oso ezberdin. Venezuelarretako batarrek haien abertzaletasuna, haiek beti aldarrikatzen dira abertzale bezala, baina haien abertzaletasuna ez da abertzaletasun espansionista bat. Yankiek egiten dutenean, yankiek baute estatu egitura bat, erasotua ez dena eta aldiz erabiltzen dutena haien dominioa munduaren gainerakoa erabiltzeko, ez? Orduan oso abertzaletasun ezberdinak daude, gu zalantzarik gabe gure abertzaletasuna dago oinarritua beste herrien ganako elkartasun harreman batean. Eta gero, bigarrena esango nuke, baita ere, Katalunian frogatu zen, eta da, burujabetza prozesuek Europan, orain arte, giratu egin dute gizartea ezkerretara. Eta uste dugu Euskal Herrian eta Nafarroan ere berdina izango dela. Euren burua abertzaletzat
dutenak Euskal Herrian, ezkerrerako bidea egiten dute normalean. Eta guri iruditzen zaigu, Euskal Herrian gai baldin bagara, prozesu eratzaile bat martxan jartzeko, horrek balioko du gizarte justuago bateri oinarriak finkatzeko eta hori gure etorkizuneko konstituzioan finkatua gelditu gain. Eta uste hau zerbait, erreala izan daitekeela, horizonte ertain batean, epe ertain batean? Zalantzari gabe, hori izango da gure apostua. Gu mugimendu politiko bezala, uste dugu mugitu behar ditugula kontzientziak, gehiengoak eratu daitezkeela, jendea aktibatu daitekeela, eta epe ertain batean zergatik ez dugu izan behar Euskaldunok errepublika bat erdiesteko aukera. Adibidez jarriko dut, 2000 eta 2010 urte artean, Katalunian independentismoa ez zen inundik inora hegemonikoa, zen testimoniala. Errespetu guztiarekin, testimoniala diodanean zen ez zeukala gaitasuna agenda politikoa baldintzatzeko. Eta aldiz, 2010 eta 2020 hamarkaden artean bilakatu da erabat hegemonikoa. Independentismoa sortu du gehiengo instituzional bat, eta egon dira, gai izan dira, mugara eramateko haustura prozesu bat, errepublika bat aldarrikatuz, ez? Eta hori, ziurrena, 2005 urtean, katalan bateri galdetu izan bagenio 2017an, Kataluniako errepublika bat aldarrikatua izango ote zen, esango zuen, hori ez da inongo agendatan ageri, baina pasatu zen, gero ez zen egikaritu, baina egin zuten. Katalanek eta honena opa diegu, eta katalanei bezala, hor dago Eskoziaren adibidea, hor dago Kortxikaren adibidea, hor dago Galeseko adibidea, 11 adibidez berdin daude, herri borondatearen gainean, haustura prozesu errepublikazaleak eraiki daitezkeela Europan, eta gure herriak aukera izango du, zalantzarik gabe. Hortzen, Joseba Konpainzen hitzak, hausnarketak, interesgarriak, bertzen Nafarroa bat aldarrikatuz. Ikusiko dugu ardo koloreko marearik egongo den, epe ertain horretan, ea nolakoa den etorkizuna. Mila esker handitz, hor ekainaren bortzeko mugarri hori, Amaiurren eta gero Elizondon besta pixkatere egin beharko da. Nafarroi gustatzen zaigu. Horixe, Nafarroi, Euskaldunoi zalantzari gabe gustatzen zaigu jaia eta aldarrikapena uztartzea, denetarako aukera egongo da, horretarako Elizondon, adin guztietarako egitaraua, prestatu dugu, txikientzat, nerabeentzat, jende gaztearentzat eta helduentzat ere parada izango dugu, musikarekin, dantzarekin, denetatik egiteko, eta hor gonbitea, ekainaren bostean, erronka handia dugu, milaka persona batzeko, Amaiurko zelaietan eta gero Elizondon. Ikusiko dugu, zer moduz ateratzen den, mila esker handiz, Joseba gurean egoteagatik. Mila esker zuei. Eta pasa gaitezen Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Antsoainekin hasiko gara. Maiatzaren 16tik 4etatik 8etara Laburpide plazan dagoen jubilatuen elkarte zaharrean teknologia berriei ateak irekiko dizkiete. Oinarrizko gaitasun digitalen hastapenetarako doako ikastoareari esker komunikatzeko modu berriak ikasi ahal izango dituzte zaharrenek. Maiatzaren 7an Euskararen eguna ospatuko da. Horretarako egitarau zabala prestatu dute. 12etan kalejira abiatuko da udaletxeko plazatik erraldoi, zanpantzar, txistulari eta gaitariekin. Kantuz abesbatzak ere parte hartuko du eta Pantxika Lamurren ikuskizuna egongo da. Gainera Saio Alkaiza, Gauiar eta Julio Soto Ezkurdia bertsolariei harrera egingo zaie. Ordu batan bertxopoteo egingo da, Arrobi Gaztelekutik abiatuta, Saio Alkaiza eta Julio Sotorekin erran bezala. Horrez gain, bertze 11 ekitaldi egongo dira egun horretan. Arangurenekin goazen orain,
sendabelarrak eta haien erabilera tradizionalak ezagutzeko ikastaroa egonen da. Aipatzen denez, Aranguren ibarreko sendabelarrak zein diren eta mendia nola biltzen diren ikasiko da. Bat, haiekin botikak naturalak egiteko. Aprilaren 26-tik ekainaren 14 izanen da. Zoriontsuak erakusketa egonen da. Zoriontasunari 20 begirada biltzen dituen argazki sorta bat aurkitzen ahalko da bertan. Baita bakarkako zein taldeko zoriontasunerako zientzia eta artean zehar ibilbide egiten duten jarduera interaktiboak ere. Elbuen bibirrek garatua Mutilloako kulturetxean doako sarrerarekin. Ekainaren 2tik 17, astelehenetik ostiralera. 2022ko lehenengo 6 hilekoko kontribuzioaren gaineko zergaren ordainagiriak borondatez ordaintzeko epea irekitzen da. Helbideratuetako ordainagiriak igortzen diren egunera arte, ekainaren 3 arte beraz. Barainainera pasako gara. Barainaingo saltokietan ostalaritza eta zerbitzuetan kontsumoa sustatzeko deskontu bonuen, barabonoak, banaketako ebaluaziorako diru laguntzaren deialdia egingo da. Horretaz gain, Txontxongilo jaialdiaren 28. edizioaren egitarauara prest dago Barainaingo udaleko web orrian. Eta Iruñean, 6.861 herritar martxa nordikoan joan dira udalarekin. Iruñea izan zen jarduera osasungarri hori duela 15 urte programatu zuen Espainiako lehenen hiria, konfinamenduaren bakarrik gelditu zena. Iruñeak trastorno larriagatik desgaitasuna duten 4 emakume eta 4 gizon kontratatzeko proiektua aurkeztuko dio Nafarroako enplegu zerbitzuari. Ekimen honek Nafarroako gobernuaren diru laguntzak jasotzeko aukera izango du. Interes orokorreko zerbitzuetarako langabetuak kontratatzeko. Iruñeko udalak biomaratoiarekin bat egingo du Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko lorategian ibilaldi botaniko bat eginez, apirilaren 30, larun batean. Bertzealde, udalak gizarte enpleguaren programetarako luma kamioi bat erosteko lizitazioa egin du 100.000 eurotan. Helburua da ibilgailua 2023an entregatu eta ordaindua ahal izatea, eta hortik dator aldez aurreko irazpidea. Coworkitzek 130 plaza beteta itxi du astesantuko kanpamentua. Asteartetik ostiralera parte hartu duten aurrek eskulanak eta jolasak egin zituzten. Udalak Antonín Mihalev, Bulgariako Eliza Ortodoxoaren mendebaldeko Europako metropolitarra hartu du. Ana Elizalde alkateordeak hartu du Antonín. Eta hori dena gaurkoz magazinean, mil esker hor egoteagatik, bihar gehiago, eta badakizue, erran iruzarrak erraten duen bezala, adiskide honekin, orduak motz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.